Bueno, dakizuen moduen gaur tertuliz edaku eta gaize Palestina da. Danok ezetuten du, hainbat bidar dauz telebistan eta hainbat ekitaldi ondiez, bai gaur egungo situazioa errepasatie garrantzitsue da. Euren artin aldizkari askok olako hau esaten dabie. Gaza, badago zueten formala, baina oso hauskorra Israel eta Hamasen artean. 2023 eta 2004ko garaia gogorrekin konparatuta borroka gutxitu da. Baina orain dino be, badaude bombardeak eta eraso puntualak, hildako barriak eta zutea hautsi daitekeen mehatxu argia. 2023ko urritik ona, 10.000 palestinar hil eta 100.000 zauritu izan dira. Zenbaki ofizialak eztabaidagarriak dira, baina iturri guztiak adosten dabe sarraskia ikaragarria dala. Gaza zati handia txikituta dago, jende gehiena behin eta hainbat aldiz desplazatuta egon da. Eta naiz eta laguntza gehiago sartu, orain ez da nahikoa. Etxe bizitza duinik ez, oinarrizko zerbitzuak ez egonkor, eta ia ez dago berreraikitzeko gaitasunik. Desnutrizia eta gaizotasun arriskoa bizirik dira. Cisjordanian, Jerusalem ekialde barne, Gazanako zuteak ez dau hemen balio. Okupazioa gogortu eginda. Kolonoen indarkeria goraka palestinar herrizen kontrako eraso eta mehatxuekin. Operazio militar gehiago, atxiloketa masiboak eta etxe erasoak desplazamentu barriak sortuz. Nazio Batuen erakundetik eta beste erakunde batzuek ohartarazten dabe okupazio, kontrol eta asentumendu edapenen eredu honek gero eta zailagoa bihurtzen dauela Palestinako estatu jarraitu eta bideragarri batentzako alde egitea. Nazioarteko maila juridikoari dagokionez, nazioarteko justizia auzitegiak esan dau badagoela genozidio arrisku sinesgarri bat Gazako palestinarren aurka. Eta Israelen kontrako neurri zehatzak ezarri ditu laguntza sartu daiten eta zibilak babesteko. Nazioarteko zigor auzitegiak atxilotxe aginduak ditu bai Israelderren agintari nagusi batzuentzat, bai Hamaseko buruzagi batzuentzat. Gerra krimen eta gizateriaren kontrako krimenen gaitik. Israel ez dator bat eskumen horrekin eta prozesuak zabali jarraitzen dau. Egoera politiko erreal baten mandatik, ez dago bake prozesu serio edo Palestinako estatu erreal baterako akordiorik martxan. Eguneko errealidadie gaur egun, Gaza suntxituta eta Israel kontrol blokeo eraginkorran pean. Cisjordania zatituta okupazio gaitik eta sentumentu gaitik Palestinako agintariak ahulduta eta irtenbide politikorik biztarik ez. Eskualdeko testuinguru baten Libano, Hezbollah eta beste aktore batzuekin etengabeko tentsinoan dago.
Horrek badarkar arriskua gatazkabarri handi bat zabaltzeko, naiz eta momentuz ez dagoen gerra irekirik eskualde osoan. Bueno, seriotasun guztiz, gaur geure tertuliakidikaz aztertukuz genozidio honetan pasaten dizen eta alkarrega ze hartu homonak ia ze konponbide topaten duen danon arte. Herrizen eritxize da hemen tertulizetan gehien inporta dozkune eta horregaitzi dakuz geugaz hemen geure tertuliakidiek. Ongi etorri. Bai, egunon. Egunon guitxi, egunon danori. Egunon bermio. Gaur tematxu daku. Bai, eta gogorra. Zeure berbak entzuten egon gara, hemen txintxo, eta benetan zerpentsa emoten dago, ezta. Nik gure badozuien, hasiko nahi geure herritar baten pentsakerakaz edo esandakoagaz. Eta bera da Nadia, Bermeoko alkatia. Eta pasadan aztien onintzen beitak egin eutxon argia aldizkari zen elkarrizketia. Gure badozuie hori, ipinitze argia Nadia bakarria agertzen daia bere entrevisti. Berantzako dino Nadiak, Palestina ez dela bakarrik jipoitzen daben herri bat. Dino Palestina bere familia, bere memoria, bere odola. Eta hori dana, hiltzen ari dela. Beren ustez, errealitatea zein dan ikusita, naiz eta gaur egunean utopia dela pentsatu, 1948ko egoerara bueltatzea izango litzateke, edo 1977an nazioartean hartutako erabagia errespetatzea. Jarraitzen dago esaten nazio batuetan onartuta dagola bi estatu egongo direla bakoitza bere autonomiagaz. Lurrak itzuliko jakezela Palestinari eta bakoitzaren kultura onartuko dela. Dino bebai, elkarbizitza ez dela baketsua izan, eta orduan ia dana utopia dela. Irtenbideetan dino, asko egon leiteke zala, baina gaur eskatzen dabena da genozidioa gelditzea, eta hori gutxienekoa baino gutxiagoa dela. Jarritzen dago esaten, gutxieneko eskubideak lortzen dugu zenean, pentsatuko dugu nora iritsiko garan, baina 1998 ona gutxienekoa ere ez dugu izan. Papeletan dino baietz, bai praktikan ezetz. Beran ustez, Netanyahu agintean egonda, sekula ez da estatu sortzeko aukerarik izango. Norbait mai gainean egongo zala aukera hori, noizbait mai gainean egongo zala aukera hori, baina orain pesimista agertzen da. Dino ez dagoela alternatiba. Horretarako aukerarik. Netanyahu ez da bakarrik fasista, da kolonialista eta hiltzaile genozida bat. Berak Palestina osoa kolonizatu gura dagoelakon, eta azpimarratzen dago, osoa. Eta ikuspuntu horretan ez da kabitzen Palestinar estaturik. Beste momentu baten dino, Palestinan judua dagozala, kristauak, musulmanak, eta ateoak ere bai. Partido Komunista bere badagola. Gaur egun Israel deitzen dugun lekuan bizi diren palestinarrak ere hor dagoz. Orduan guri hitze beharko duzku esaten gura zer gura dugun. Gu gara palestinarrak eta maite dugu gure herria. Hori da batzen gaituena. Gero bakoitza beretzean gura dagoena. Hementxe moduan Euskal Herrian bezala. Ala euskaldun herritarra izateko modu bakarra dago. Galdera politxe da. Alderdi eta mugimendu politiko askok dagoz Palestinan, baina beti bat aipatzen da. Eta hori zergatik da. Bere ustez,
Horrek dira apurtu behar diran gezurrak. Hemen ez dago, edo Palestinan, ez dago erlijio eta arrazen arteko borrokarik. Hau, kolonialismoa da. Pentsaten dut, irakurren egonen pasan hastien, benetan, oiupo pape urten injustizela, beratinon berbak, ez da? Ikusten da, barro-barrotik urteten dutxona, eta, bueno, bera, handako beran familize, horri biltzen da, telefonuaz, ordu konkreto batzutan, ia posible bat eurekaz berra egiten, askotan ezin da, interneta jeusitze dau, eta bar, baina kontaktuen jarretzen dau eurekaz, eta badaki zer dan hango egunerokotasune. Eta gupe, telebista ikusitze eta irakurrita medizuk eta bar, ikusten dugu. Ni pentsaten dut, azikera modure, honek aldozkule bidi emon zozer komentateko. Ez da utxarto, Nadian entrevistie barro-barrotik atata dau, ze danotak igulez, bera bermiotarra da izetez, beran familiz eta beran origenak Palestina tarratie, eta situazio ikustie basta esango erreza berantzako eta euren familizentzako bez. Guretzako besta, eguk igual beste ikuspuntutik ikusten du, ze igual ez tozkuz roten horren beste, imagenak ikusten duzena telebizinoen eta medizutan mingarri zeti ez. Arek imedanak, arek andrak, desplazauek, zemat ospitzel, zemat eskola, zemat asentamento bombardie dauien, ez da posible holan segitie. Nik, ez dakit zein esango dozan soluzinue, gaur egunien geure bizizegaz konparata holako imagenak eta hori bizize ikustie tristie da. Gure atxitzek eta gure amuma gerra bat pasa zauien, eurek kontadozkuien, niri ez horren beste badakizie gerrie zer dan, eta hori bizitzie gaur egunien gauzen eratan ez da esango perreza. Tristie da eta mingarri zebe bai. Da nadiari zer esan. Beragaz gauzela eta ez dakitz. Nik lehenengo nahiari benetan zetitu dutela, bera gurasutako eta imaginintzen nahi, ez dakot beran sufrimintu, bakotzake sufrimintu, sentidun bide ulakon barruen da, nik usten dut nahiak, lo ez da lehengo tranquil. Baina, beran irakurri eta hamtxe irakurri dauna Benito, ondo dago. Bai, beti azten gari ez, nik esan zutik gitzingotela berba honen buruz, porque ez dakot base realik esateko, neure opinio dakot, zelanda esan dan, genozidu zelandan hori argi dakot, bai, azikerie reala, porque politiken haulan da, azide urrizen zazpizen. Eta, betu, hauntxe, hamen egoita marminitu, inork ez dago esan, o ez du esan, harik umiena. Nik ikusi dut imagena, da politika haulan da. Zue pentsaten zuen, nire pentsaten dutena esangut. Horrek zoruek ez daula zakin, dakone servizio sekretuen munduen onena dakona. Zer pasaka dan hori, txakin jau, jamasekin jauena. Hori terrorismo politiku da, injauena, zazpizen. 1.200 persona hil jau. Ikusi da, telebizioen, lo mismo que ikusten dana Palestina zeintzen da honeke zoruek. Jaizo barrizek, bat, amagaz, zelan nintzen zon, matzetagaz. Hori da nuk ikusi du. 1.200 baino gizau eta 200 sekuestra. Horra zide gauzien. Hori petzaten zuie, judizuk ez teubila zakin, hori zelar zakin jau horre zoruek. Beran familiz ez teule zikutu, sartundi konzerto batera bebai, dan bin jaue destorzue. Bai motorratan, bai egaz, bai kamioetan, danak hil jauie. Etxitan zatun zatitzu. Zein jau honez zoruk orain? Zuk hilzu mile, nik ingot,
bakotxagaz, 30 jau, dalan jau. Ni pentsaten dut, 80.000 zemati hil jauina. bueno, numeruek, azten bagara numerukaz, osea, egun guztiz edarugu numeruk esaten. Nik aurregaitxek izan zutie, parkatu, esan baza, hazi orduko bezan zutie, nik honen buruz gitzinko berba, ero bapez, esan bazan, bermeoko zezan gotzu, kakak ekalin deusenak, txakurrenak ero, neure gauzeidako postik erreten deuselako txisekaz. Baina amene, nik nahiari zen muotaz, zen muotaz, ez ebez, sentiten dut, burasutako lakon. Baina nik gu zeren gu gizau hor lehiduten duna baino, negar gizau. Esan zuen ganera, Hilario, ni pentsaten dut, pasadana urrizen zazpizen, esan da Netanyahu-ntzako eskuse bat. Karo esan dana. Topadau sozer, zelan errespondidu beranez... Parkatu, ez, atik igiritzu. Bueno. Porque servizio sekretu kare larzakin jo, porque hori organize daunak, jamase terroristek, horreko organizeko zan dauen, hile lelau, horre dana mobiteko. Claro. Eta horre sekretuetakona, horretako mundu honen atana, ez entera. Onda itxaroten jamaz zeren gozauen. Doren sartuko nahi kozin erartien, dalan sartunde. Da garbitzu daudanak. Zeuk esan zune, zuk amarrizta zuz niri, nik zuri 50 hilko txute ez. Bakotxagaz 50. Bai, claro, niretzako da eskuse bat. Onda itxaroten ze pauso emongo dauen jamazek, da emon dau txarrena bertan momentuen. Da bestik esan da, bueno, si tu eres grande, yo soy más que tú. Da listo, da horretan gauz orain. Urritzen zazpitzik onar arte beitu zer pasadan. Betu, bardin de, zematik euse, zema bandera doz bermeon Ukraniakuek. Ikusi dut balan balkoitzan 3 lau. Destrozu da mintzen zoro batek inon etxera sartunde. Bardin. Honena, bardin ez da, honena ja... Bueno, ez da bardin, Ez da, honena fuera de rosca da. Honek genozidu da mintzen. Nahiak esan dauleze unkarizean honeku da, garbitzu herrize, hori argi dau. Bai, ebetu, beste zoro bat hauan. Claro. Beste zoro bat, eta ez da intzen berban. Eske hotz pentsaten badun zorukaz gauz gobernata, Eta gero, parkatu, haunegaz amaitzuko honik ez dakote gizaulan. Eta beste zoro bat, itxosopetekue, dau lagunduten txona... Listo. Soruri. Soro 1, soro 2. Listo. Amerikanue, jazta. Horren kontra zeren gu... Nahiari, bezarkadan dibet, sufritzen dauna. Por supuesto. Bueno, jarraitute relatuaz. Nipai pentsaten dut, 2023an urriaren 7 zen jamasek egin zauen berrunda maike rehen hartu eta 1919 hil. Hor ez dara konfliktue azten. Hori da, komunikabide batzuk eta toki batzutatik atozen mensajiku dauina ekarri. Hor ez da zi ezer. Hori da zarraipen bat. Horain urti eta jasatzen arazuek hor zonain. Konfliktue orain urtiek hasi izan. Baina hori, esan dar, Netanyahu-ntzako revoluzio bat. Nik hemen dagote zipinita, nik neure teorizia dakot horretaz. Nik pentsak den dut Israelek gaur egunindakon kapazitadigaz. Hori behar bada kontrolpin neuki dagoela. Claro, kuntzaguna. Eta hor gero tontu intzau, bai berak aprobetxa intzau hori egoeria. Tontunik ez dako ezer, Bai, claro. Eta ez da konparatiarren, hil bat ja nahiko da, handa baten edo bestia. Bai, hortik orantz, ja eskaladi, ja egonda lehendik, ze hori baino lehen edifizi superinkan erabaten egondi ez, gandera, lehen oso selektiboak esaten ziren. Radizutako komunikabideek, periodistek, eta ia gero hortik ja sartun diez populazio zibilera. Eta, bueno, genozidion, 70.000 lagunen bat dinoie iailtze deusela. Ondino ez dakigu etxien azpizetan eta zer dauen eta zer. Zerrongo da. Bai, hortik 20.000 ume.
horretatik. bai. Osea, da benetan gogorra. Eske... Eta gero, zer pasatean, azpigitureka, suntxitu dienez, gauze danak, errefugizuk, eskol, eta hor dau, urban da asoziazio bat, bueno, hor dako hainbat lagun biharrien, hainbat zentrutako imier eskolak emoteko, bai gero ambulatoizo modure eta bar, eta horreri intzoie, bueno... Destroza instalazio guztizek. Ganera, jenti, iruruk eta mar, euren langilek hiltze dauz. Periodistek. Eta gero, hainbeste lagun. Eske masakre bat esan da. Gero zer pasaten da, gaur egunien, danaduz urik ez dau, saneamentorik ez dau, eta horretak zen arazuak ez da. Eta gero txarrena, dinotxue begiratu zelan ibili dizen desplazaten populazioa. Ez, orain juen iparralderantz. Da, bidien, bombardie, eta bertara aldu dizenin bardin. Orain, egoalderantz. Eta bardin. Orduen, genozidio ni pentsatzen dut danok larri dala, genozidio bat dala. Edo esterminio bat. Eta, behitu, atxoirak urrune ban Ana Bibalz Blanco artikulo bat berana, eta dino erderaz esango dut, erderaz dago. Esa es la esencia del Estado israelí. Eso es el sionismo, destruir y asesinar para después ocupar. Construir una nación y un Estado mediante el holocausto del pueblo árabe palestino. Holocausto erabiltzen da. Holocaustora bai. Gogoratu behar gara, zerintza hoien, alemanak, judizukaz. Holocausto bat esan zen. Bai. Eta orain, eureta usitzen bardin. Hori bada, beste gauzoa, ez da ulertzen, ez da. Eta orain, hau notizizia da atxoko periodikun agertu dena, zelan dauzen okupeten, danotakigu, koronu eta dauzela okupeten, zifretan dinoie, 7.000 kolono dago zela Zizkordanian eta Jerusalen ekialdian, ia okupeten alakuek, eta gero, gobiernu gataten dau, urtero edo sasoika, honek etxiek, lizitazioek etxiek egiteko. Eta presenta diez, da dauzea, 25.000 kolono gehiago Palestina okupatzeko hauntxe preparata. Orduan da, nik bapestuten dut territoizue, eta gero kolonu sartzen diez. Eta listo. Eta kolonu sartzen diez, etxiek altzaten daue, eta gero hanguek, horko. Kanpora. Eta orduan, ikusten da, zer den ez da, txarrena da, eurek azin jabina da, eureta usen egiten. Hemen gero, nitako tamen, zer gauzen gu egiten. Hauri da. Osea, niti non daue nazio batuek, zer egiten da hori. Eta ipini dugu, esate baterako, hemen lehen urten dauzta, Ukrainiaga zer pasadan. Ukrainiagaz Euskal Herri bolka egin zan, gauze batzien, jente ikarten ona, eta bar. Bai gero, Europak eta nazio batuek zelan aktueten da hori Rusian kontra. Oso gor. Oso bortitz. Esan biden moduen. Hori da. Claro. Bai, da zer pasaten da Israelegaz. Inok etxo sanzino bat ipintzen. Inok... Laguntzarik ez da hue botaten. Osea, Ukrainiaga zeutinuzulez bolkain gara. Bolkain gara. Bai errize bebai, bermio bebai. Bai generalien bebai. Osea, Ukrainia esan da guretzako, sortu zanien esan da, danok bolka gara. Da honekaz zeitzikez. Zer txuti ez honek, ez diez pertsonak, Ukrainian nunlez. Ukrainiak nuek ekarduz herrire, ekarduz eskolatara, ekarduz geure etxietara. Da oneri, ze intxagu oneri. Osa, beste mandara behitu, eze bestalakuen, ez geu herri modure. Politikue bai, zer egin jaugie. Zeutinozune, Benito, eze sanzino bat, igual laguntzie, ez da llegaten bebai, ze ikusi du flotigaz bezar pasadan. Bai, guet esan, politikuek, zer dauz eitzen? Noragu ez? Bakarrik da, nik esateko, nire opinioe, Ukrania eta hori desbardine da, Ukrania da Europan. Bai. Eta Europan itxitzen bazazu horrei soruri, Putineri. Pasake alderdi batzuk
Ez da gure Putini gaitxik gauzaskorik esan, ez da etxetxik. Baina ni garbi dakotelez, izango neuropetida, neuropeninue. Da, irakurriten dutena. Kaso batean Ukraina Europa da. Itxetzen bazu Ukraina nintzen, dana, albundu beste nazio bi. Aurre bezan ingo da horrek. Hori bedalakon, aurrelez. Zoru da. Zeitzik, danok ikusi du, hemen dinu etxik eta bestie. Ez dako zu beste zoro bat Amerikaen zantzuna zer ingo daun hotelakaz berak. Bai. Baur dako zu. Argizeutak, arbizau. Kolonu tinu, kolonueke etxe bat ingotzuie. Da, karoz, zeitzik intzen dago etxe bat. Beran gobernuko etxolakon, etxolakon intzen ezer, intzen txo. Palestinuiri kanporetza, beran etxigin, da kolonuek baperta mitxidie. Bai, hori gu zelan permitidu lei. Bueno, gu dinot, beste munduek zelan permitidu lei. Munduen, hamen mundun bizigariz. Ni esaten doztiniko asko, beste munduen hobeto bizitzen da, bai inok ez da gure jun beste mundua. Arrazundinak, deskantzaten dauz, oporratan dauz, bueltan ez datoz. Vale. Orduen, hamen munduen biziga izena, eta gu zuertan gauz, betotxo biziga izelakon, bueno, judizuk eta palestinu, baina asko beto, baina nordan itxuten dauen hamen munduen. Ba, errez da, de realidadik ez amerikanu, txartu dauzela, atzo hartun dago erain golpetxuet. Bai. Nue beharreko alkatik. Urtentxo grano txuet. Haren zoru zelako bideo etxa dauen, zeringo dauen Palestina. Bai, badakigu danuk zeringo dauen. Da, no parako datzu, guk zer ingo datzu, guk ikardu amtxe Euskal Herri zeganera, betu, Euskal Herri zan mundun da, granotxu betaritxatxoku aretakue, diru lau ekar daue operaten, bertora, diru lau. Bai, kruzesera ekar daue, bai. Bat amatek ezeko, gitsi da, klaro dana gitsi, bai, beste danak bakarrin diru lau, ez tatxongo zer, porque horre dauzen krimena itzen horre zoruek, bai, nik horrek etxik esan zuti, nik neure horretako tirakurriten dut asko horren munduen, porque neu pumitako eta horrek umiek pasaten deusenak eta hiltzen deusenak eta, bueno, destrozuek. Bai, gitzitzen esaten da, lehen esan duten, zer pasadan urrizen zazpizen, eta zer lan zakin jaun horrek. Haren zakin jau beran familiz etxo lekutuko. Ba, nik ilko txutoren zukin zu, 1.100, zematu 1.000 mingu, hogei. Ez dut irakurri desato, bakit, 1.200 izina. Hauren tartin izten zematu. Barek esan dau, eta dakolez, beste zoro batan, arantzau, beragaz dauena. Koltsoiedako areke handize atxien. Hauri da, egize hauri da. Realide, gero, ego zen akordun klau zena, zer ingo dozu? Como Banco Alimento, zer emongo zazu gaur. Banco Alimento segunda, emon zazu bono bat eta lagundute zazu, bai, jentasko da miserize pasaten. Ba hori da, bardin. Gu gauzelako, una fortuna gaizelako. Eta horrek aitzen nahiari, zer emongo bizazu, bezarkada bat, agineko minerako zuiniko zuk, zeutako zu, alboku sentiduntzen dau. Bai, zure dolori ez dako, bai, nahiak ukingo dau, mine, barruen, zer gaitzik. Familize dako lakon. Hombre, claro. Eta hori, nik horregaitzik izan zutie, agun itxaltizen gitzi, eta honegaz amaitzuten dut. Eskerrik asko. Ba, tristie da, hone berbak esan da gauzenak esaten eta zelan pentsaten duen danok, ez da lagongo soluziorik, hori akabateko inoiz. Hori gauz pentsaten, soluzio ezein esango da. Geure umiek eta guk ez du ikusku igual, bai, soluzio ez esango da. Amerikano zoruek ribera gaza bat imitzeko hotelakaz da, piztinekaz da, atrakzinuekaz da, haren behien umien azurrek eta hien azurren ganien eitzie. Hori da soluzioe? Hauri da soluzioe? Jule, gauzitzu epakera izan zu. Venezuelan errezaten dauz. Hori pasateko? Ez, errezaten dauz, horre soluzio ingo dago, porque egunen baten okurriko datzo Venezuela dize... Ez que nau pentsaten hori da la soluzioe, egunen baten imingo dauie ciudad de vacaciones, Oropesa del Mar, ciudad de vacaciones, ciudad Gaza de vacaciones, beraku dauena egin. Minitzen dozten abaguzetan, bitu, haren umien azurren behe... Anai betakote estadu batutan, berrota mabi urtein, bertan. Eta bera, Euskaldun tartin da ganera, es como un dios. Es el más votado de la historia en Estados Unidos, esan da. Abitu izelako zoru da. Askatan ez da. Beraz, da zorue da botaten txoi, osea, berari emoten txoinak, bera baino zoru hau ez diez. Euskaldun edanak.
Botatzui. Ez que ez da enteniteku ebe, Nik ez dut ulertu. Ez que ez da enteniteku ebe, ez que burue bueltak emoten doz niri batzutan, Ja. Osea, Tarte txiki beta hartutik gaitxik, eta hemen ikusi dutelako Ukrania eta Palestina arteko hori zuien arire, Errusiak beste estatu bat argi eta garbi inbaditu dago. Estatuak askoz elkarrekin erabaki dabe zigor gogorra jartzea, batzuen gizela, bailariok esan dagoen moduen. Danak ez dira nazio batasuneko erakundetik bidez ekarriak, baita beste batzukaz koordinatute. Eta Palestina eta Israelen arteko ezberdintasun horretan, badago okupazio eta nazioarteko legediaren urraketa argiak, baina gatazka luzea eta oso politizatua dala. Eta ezberdintasunek nazioko batasuneko elkartiek, segurtasun kontseiluak, AEBek, euren betoa estatu batuek, euren betoa erabilten dabe Israel kontra neurri gogorrak, zigorrak, embargoak gelditzeko. Hau da, potentzia handiak ados ez daudenez, nazio batuetatik, ezin dauila zigor indartsu baten alde egin. Eta akabaten dago esaten, arazo nagusia ez da lege falta, baizik eta betoa eta aliantzak. Horrek ez dau izten Israel tratatzea Errusia modure. Bai, argi dago. Interesata hauz, eta hori da pasaten dena. Orduen, bagauz behituten onuri, onen badakigu, derecha beto dagoela batzuk, eta ardin jebestean eurena due ganetik. Orduen, estatu batuak inoiz ez da bile zigortuko Israel, eta punto. Bai egu, Europan gauz. Eta Europatik jokabide desbardinik dakoz. Rusian kontra eta Israelin kontra. Ez que gauz Europa modure santzinuk ipintzen Rusiari. Eta ondo ipinita, inbadidu dago nazio bat, eta hori ez da onargarrizea. Ez da onargarrizea. Bai hor daukagu, beste alde batetik. Naiz eta Europan egon. Osa, ni pentsaten dut, ezin dugu esan ez, hau Europan pasaten dalez, leña, ez. Ez que hori da. Gero hor daukagu Israel. Israeletako interes gogorrak ekonomikuek bai Amerikan, bai Europan. Eta Euskal Herrian eta Estatu Espainolan. Holanda. Orduen zer pasaten da, erabakizik hartzeko asko bai itzen dizela. Orduen, dinoztenak bardin jokatuten dela Rusian kontra eta Israelen kontra, ez da egiz. Inondik eta inore. Santzinoek apliketen jatsoz bateri, eta besteri dana parkaduten jatsoz. Bai hori bada en la alta esferas, ez da? Eta zoritzarrez, guk emetik aldugune da, bakarri hori salatu. Salatu. Bai, ni bai gure dutena da esan geuk Euskal Herri modure zer egiten dago zen. Ni benetan hau oso harro, Euskal Herri erun dauen alako, bai Ukraniagaz, be, bolka egin da jentiek imik ekartien abestie, gero botaten laguntzinu eta bar, eta fenomeno. Bai, ni pentsaten dut, haintzinedarizek esan garala, honen Palestinan alde be. Ni pentsaten dut, ereduak esan garala, eta gero, estatu guztizen gero, Euskal Herri begiratu da, begiratu bueltan zer pasazan. Bai. Zelan zer pasazan Bilbon, eta gogor, eta gero gogortasunek Madrilen ingiez, iruko iztu. Zemen esan zirena momento batzutakoan pankartak azdalakon, esan zuen alakora, baian begiratu zer pasazan. Orduan ipentsaten dut, gero dautalde bat Gernika Palestina,
daunak ordineten honek ekintza guztizek egiten dizenak, eta gero, bai, zeitzik ez, atletik egin txon homenaji palestinuri Samamesen, hori besan da txapelak entzeko. Ez dau beste ekipo bat intzagun hori, eta hori intze Euskal Herri zen. Gero, esan dut mobilizazioak bueltan, gero manifestazio erraldoi egon diz Euskal Herri zen, eta gero, datorren aztien eukiko dugun Euskal Selezio Palestinaren kontrako partidua. Osea, diez benetan, herri modure... Geure garran otxuek emitzen duz. Geure garran du gauzena ipintzen. Bai. Nik neu pentsaten dut gure... zelan esan gobernantik edo gure... ba igual... ez dauzela errezik emon dauen erakutsi zen, ondi inoizti zela du. Pentsaten dut, errezik aurretik dagoela hemen teman. Eta ni postuten nahi, Bermion be zelako alako inzan buelti etorzanin, eta gero ondizen konzentrazioik udaletxe horrin eta zema jente bat undan. Eta ni pentsaten dut, guk bakotxak egin behar dugule aldun guztiz ebitu, hemen gauzau komentaten, jentiri esaten zer pentsaten dugun, da bero bakotxak eukiko da beran pentsakeri eta atako da beran konklusioek, baina ni pentsaten dut honek momentu be importante itizela, salaketak egiteko, eta esateko, noraino gauzen edo ze pentsakera dekogun bakotxak ez da. Eta ni benetan hau, total arro gure herrizegaz. Eta eredu izan gara, eta zarraitu daigun bardin. Hor pasaten dauna genozidio bata, eta ezin dugune da hori itxi pasaten. Eta pasaten itxitzen daunak, historizekin godau epaitu. Bai, guri argi dau, Benito. Gero dako zubitu. Eske dako zeitzitako horren txarra bitu. Zantzuna fulonak fula injau kojorlaitzak eta federazioek. Selezinuna, hori dana amabostian. Bai betu, realitak mundu guztien deus jolazten. Saskibaloien, futbolan, rimika, ziklismo, geukinzu, Euskadi azide, Euskal Herriz azide, geniteko esan daulez, zaratintzen, gero gizau, da, kanbizen bizan da, por lo menos izena. Bera morroi da usaba, en cambio, Rusia, segiduen kastigi da bie. Ez dako partizipazio bat. Ez que alan esan bileki dau. Haunekaz be. Kalo esan bileki da guk hori dinutan, hemen irurok hauz, da barrun dauna be. Ados da gauz horretan. Seguru. Zelan da erdera, dinerito, zelan da, reforma dago el dinerito, ez dixal. Dirukan giroten dago. Hau dana lotut egon da. Are zoru epalekin. Porko horrek ez dako eskopeta bapaino. Horrek. Judizuk ez dako inteligentitia, Da diru dako diamentik eta urrie, bale. Eta gero teknologikamente armakaz da listutie. Asko. Neutetxe enpresa bat, Bilbon dauena, eta teknologikamente aurrena da dana. Aurrena da. Enpresa potentie. Teknologikamente, hemen biharrin dauz, igual ongo di, enpresa baten, Bizkaizen ongo dinotena, eta muizon, igual 200, da Gipuzkoan bedauz beste horren gaine. Bai, teknologize, bizize bihotza aurrena da. Horregetxik, eta, betu, daur, segidun da mundu guztien, eta bestie, betu diferentzize, lehen esan duna, batek hil jau, 70.000, nik ez da, eta horrazpizen dauzanak ez da, ez da kontaten, eta berak bestik hilko zan dauen, ez da, mingu bosten, ez da, numero baten dinot. Eta batek ezin jo partizipe inon bez. Eta betu tenistira lehenengoko duna, eta bera da beste bandera baten jokatuten. Ezin da Rusiagaz jokatu, eta Rusi da. Ez que Santxinue unikuki mintzona Estado Espainolak aurri izan da, no? Bai. Aurri izan da. Horbe, gobierno modure, da, obien porta dana Palestinagaz. Ahí está. Bai, hori holan da. Aurri izan zinue bakarrik emontxo Estado Espainolak. Bakarra, agertu denagan dena defensak egiten, nik bai gudot esan Palestinari bai lagundutzen dagoena, bai Saharauiri lepu montxola. Hori besan egin behar da, eta bakotxak egun behar da, beran kurtsia. Hori beste tema bata. En cambio, lehenengoko, hemen Europa guztizen, bera, da esate zantzoi zoru dela,
esan dauriko nazio biki egon biramen, palestinuk eta judizuek. Eta ez dagote esan, berak igual orain 3 urte, esan hasi zan. Eta hori alan esan bide, Madrileku da. Espainiak emingo da beran garra nue. Bai, Espainia da. Eske eure beti ez. Izile txikitzu beta Europa me. Aurten orain ekonomikamente ondo gauiz Alemania da daula kontzarto segun datuek. Bai, intzarra, zuk ikusten bazun argazkiz Europeu duzeniko, non dauen Espainiako presidenti. Ahí está. Azkaringo filen. Bai. Hori da, el poder. Alemania behitzetu dugu, ez da. Alemanian papela be, hemen teman, da. Gogorra da, osea, eske. Zulertzeko, dino, buk, kabretako ikristo motxilie, zer pasazan euren herrizegaz. Zer intzoien judizu, ez da. Eta hori motxilie, ezin jauken du. Bai zeitzik, ez? Zuk, argiuki behar duzu, guri gintzauie, eskatu dei baimena. Oie, parkamena. Bueno, behitu, gandera, alemanak gerdikera dator. Behitu zemat urte benito parkatuteko esateko. Zemat urte. Espainolak ez da behin ondia. Politiki hau bida. Hau da politiki, egausanako duen hau bida. Orain, Alemania ez da gai, eta gandera apoieten dau Israel. Osa, ikusi behar dugu mundue benetan dagoela. Etxu emoten bueltak burue batzutan, niri bueltak emoten doz. Eta, klaro, lehen behintzat ONU, esan da, organizazio respeta hue, behintzate horekak ekilibrizu mantentzen alegitzen zan, eta gaur egunien ONU zetako dau? Da, Trumpen jostailu bat. Listo, bauri. Jostailu bat. Bera manejaten dau, beraku dau ere. Orduen, beranera dino, zu, ez pasuz egiten gauzek, hamen zauz, kenduko txute tiro guztizek, eta ezin esango duzu funtzionar. Toma ya, eta listo. Esan moduen, Nueva Yorko horreriz da. Horrek urteten badau, dirorik ez dagungo. Edo esan txona, Argentinak guri. Horrek ez badau urteten ez dago zui dirorik. Ahí está. Orduen, zelan ulertzen dan gaur egunien politiki ez da, eta horrek orekak apurtuten dauz. Bai. Apurtuten dauz, horrelako jente autokratie dagoelakon puestutan, eta estabilakon errespetaten, Zebez. Bakarrik ikusten daue negozizua. Eta zuk esan duzu moduen, zer gu dau egin gazan? Ciudad de vacaciones. Ciudad de vacaciones, claro. Eta Animingo txus hotelak, piscinek, parque atraziones, eta ez daizer, badaizer, berantzako dirue da. Eta azkenin dirue. Da han behien zer egongo da, umien azurrek, andran azurrek, haren ganinengo da Ciudad de Vacaciones, Gaza Ciudad de Vacaciones, beraku daueles egin. Ze montaji eta dana eintzauen, zui ikusi, montaji eta dana zelanta konpentsata eitxie. Bai, bagauz ondo. Osea, buruek badauz ondo. Bai, benetan, ezen da bazilune, egauz gobernun. Gobernun dauniko penazada, penazada gobernate bitu. Torda zantxe burora. Igez esan da, igez esan zan, Marroko zerintxoa, agine apurtxu eta agine erakutsi espainolak, enole badar, no seke, no se cuantos. Vale, muy bien. Otala ordu baino lau esan zon, nitakotena kontratu zugaz astililutan, hausintzen dut. Ahí está. Zein jau Kadizeko obrero danak, 3.000 eta piku, anitzen di barkuk eta gauzek errakuek. Danak huelgera. Claro, kaleaz dugu zandien. Hombre, bihar barik. Zein bizan dauen kontenodorak, ikusi du telebizioen kontenodorak eterat. Hametan aku daue hogize. Hombre. Barko intxendok errakua, gobernu zen bizan dauen, Marroko gaz, belarriz ebaketu. Hasi diatzera da dautze intzen barku. Gobernu penaza da, niko penaz usten. Ondino Estado Espainola zerbiten daue Israeleri, galderie da nirie. Ondino bai? Osa, segidu itzen du Israel manteniten? Hombre, eurek hartuldan erabagize da, relazio ekonomiko guztizek ebaiko daue. Ez bada, ez da izelako, malako bat hau, klausule baten bat hau, bai, ni pentsate dut orgentik ganin daule ikusten, eta ez da ole ze ondino salaketarik egon, ondozungo da. Bai, ni pentsate dut hori, inbileki daula, Europako danak. Claro, Europako danak. Zelan itxoten da herribet? Ekonomikoki. Claro.
Osea, eurek itzen dauina, Claro. osea, Trumpek beran politikigaz zelan itxoten dago herrizek. Ekonomikamente. Arantze sarratu eta listo. Dinotxu, 200eko arantzela sartu gotxuz. Orduen, etorri negozizaten, itzen duguna, gero gelditzuko zara 75-ekuen. Da gander urteten zu posi batxarratik. Obre, ze ondo. Hori da azken baten, da beran enpresantzako Bai. dirue, eta bueno, zer pasada Europan Sánchezek kontrara paradana horri 105 erabiltzie militarrentzako. Bai. Hombre, eske, zu pentsa, Estado Espainolen erabiltzie 105 zer suposatuko likidau. Osea, likidongo dirorik ez pentsinu pagateko, ez eskolari pagateko. Ez sanidaderik, ez eskolarako, ez ezetako, ez. Osea, zu pentsa, alako publiko guztitzen dorazungo likido. Hori gu dau egin Paris. Da morroia sarratu itzen da ganera. Claro. Eske. Hori guztan dau egin Frantzin, bebitu zelako Kristu montadan. Bai. Osea, ni pentsatzen dut, herritarra danok, geure kapazidea dako, eta batzen bagara, danak, bitu zelako kapazidea dako. Intxarran dizedaku. Intxarran dizedaku. Orduen, ni pentsatzen dut jarraitu behar dugule, gauzek harri okintze, non dauzen gauze txartu egiten, guk zapaldute dauna lagunduten, eta hori izan behar da, ni pentsatzen dugu gure diarra. Eta salatuten horre danak. Txartu egiten dauzenak, horre gobiernon danak, batentzako bai eta bestintzako ez egiten dauinak, eta barreta ni pentsatzen dut, gurito gaten asko lerri modure, jarretu zibarrin, eta aurrera, eta palestinori besarkadan dibet, emetik, lortzen badauie. Zikeran bakie. Bueno, bakie ez da esango erreza. Bai. Osea, orain bakarrik eus eskatuten, genozidioa lotxeko. Ahí está. Eta hori inzan akordue hori, ez da betetu. Ez da betetu, zeia beste egunin behon ziren jenti hiltzen, hori ez da, hori izan da bakarrik alto el fuego momentaneo, ez bezizau. Da landa guztibe bombardek eta segido itzen da hori, ze alto el fuego da hori, Benito, ze alto el fuego da hori. Ba, ez da respetatzen, bai, inok esantxo ezer ez da buela konda respeta? Ez. Borduen antzaskazti. Ba, bera segiduengo da, beran bidien eta listo. Ari da. Dik apuntetxu betako tamen monen txostia atxo haulako zerbat. Morroi beta eslomo benami dako izena berak morroiek. Hau esan da ex-ministro de Asuntos Exteriores de Israel. Eta, bueno, embajadan ibiltz eta, palestinarra da bera, eta haulan frase bata, erderazkadi izango tinigok esaten dauen moduen, hau esan zauen. Afirmo que la mancha en la conciencia y la moral de los israelíes quedará tras el conflicto peor que en Berlín de 1945. Nuestros hijos tendrán que vivir con ello. Osea, hori exministro batek esan zauen, israelitarrak. Euren seme-alabak tendrán que vivir con todo lo que está pasando. Da egize da. Tristie da, bai egize da. Da nik ameti bakarrik esan, hori. Soluzinue ez da topako lan errez. Bai, Benitok esan dagoelez, por lo menos genozidioe para, hau exterminiu para, eta aldanik harinen edo zelan obien palestinuri lagundu. Ez da izelan edo nolan edo noiz, bai ezin zegin masakre gizau eta hilketa gizau neiko daia. Bale, hemen okintzu zen reflexioek, hona irakurten, haulan labur bildute, Espainia eta Euskal Herriaren eta Israelengo arteko Benitoko eta dauen oso komplikatu da hori, eta antentzinu deitzu doz da honek. Israel garrantzitsua, baina ez funtsezkoa da Espainiaren aldetik eta Israel arteko erlazio horretan. Importazioak medikuntza, teknologia, kimika eta askoz gizau nabarmen dauz. Esportazioak, kotxeak, farma edo farmazizek, ceramika, ez dira guztiontzat, satirik handiena, kolpe orokorra, asumigarria litzateke, baina sektore batzuek merkatua, hornitzaile edo proiektu zehatzak, defentsa, zibersegurtasuna,
ura bebai, eta I más G, ez daitz I más G zer dan, I más D zetutut, I más G ez daitz, galdu deik ezela. Orduan hor dauz, pilo bat, azkanin pentsalik bebai, kapitalismoen gaixotasun horren ondorizue bai, badala. Bueno, ia animeten badun ametik Palestin ardanerik ezen bat hemen bizi dizenak Bermion, geure alkatie barne. Eta hilariokia, azken txampa honetarako hilariok espargatu Benitok zer preparadozkun. Bueno, behia, aportxunete... Nazta nahi, nuge, hemen tristesiz ez hartun de nazta nahi. Gaurko alako gai tristigaz, bueno, ia... Beste aize bat sartzen badu. Bueno, barrekadatzu beti apotaten badu. Bueno, gaurko berbak diez, degaz azten dizenak. Bat, bi, iru, lau, zerpizotu biratzen badu. Maike amabi berba. Daburduko, ainarin, dardart, onomatopeieko berba eta bai. Gero, degoiluek, ikadie, demanduen, denporan, desaparta, barandu, desbrasete, desotik eldutza, desigualekue, desegokize, deskidue, despistie, destrozue, kantidad dize edo asko edo. Dingilizke, zintzilik, doma, ofendidu o menperatu, eta dungulue horregaz eta hartugaz ditzen den hore bat, ez da? Dungulue. Da gero, konparazioarako erabiltzen den berba bat. Bueno, horregaz, honek urtzen da. Gure teiapeko gauzak. Gure teiapien sortze alture eta sortzi etxe dauz. Eguerditzen laugarren edeko gizona topadot kolarrien eta esan dozt. Ikusi dozu papela. Iluntzien teiapeko batxarra idau. Urte hasi eta daburduko hasi dizorrek diru gaztatzeko goguegaz. Antzaz dako ere ginegizo. Ikusiko dozu betiko lez, zelako degoilu egongo dan batxarran. Badakiru zerdinotxuten, ostizik eta bi, amabi, nien nuen. Zazpiretan hasi da batxarra eta puntu bat presidenti elegitie da. Zortzigarrenekuek itxi eta lehenengokue izan behar dala dino administradoriek. Bera osta bere, dino zazpigarrenekuek. Orain 8 urte izan zanien presidentie, desaparte izan. Eta depresinuaz eidau eta untxebape ezauen ipinite japien, eta bueltan datortxoneko txandi barriro, depresinu pasazatxo eta txirtalez desberrazete ikusidoz lagun barrizegaz. Eta pentsaten dut oraingo demanduan be, orain 8 urteko untzie bertan gelditzuko dala ipinoarik. Gaur be ez dut horri ona, eta haren burue besteleko baten dagoela pentsaten donik. Itxi berton dino 5garrenekuek, urrengokuek dirogize ogiko da obrak itxeko. Taranki jandarak, dino 2garrenekuak. Orain desigualeku baz ikusi dut, eta ez dakit aguantako badago. Ia dardat itzen batzu. Perizie listoe, horrek destrozuek egin bari gure diruekaz, dino bestiek. Zutako suprekeke dinotxu, dinotxo bat, bestiek. Harinau buruko ure barik itziko dut. Deskiduen inopadaki nordan lagun barrize, dino 3garrenekuek. Administradoriek garratxagaz dino. Bueno, onazetan etorri gara. Inun bizize konbonduten, edo dingilizke dagoen fatxadigaz zer egin behar dan ikusten. 3garreneko hori, bardintxo, dunguluen eta domabako arpizegaz segitzen dau beranagaz. Ia nogaz dabilen lehenengo kue preguntetan. Dana batera berbetan, gero eta aldarri gehiago eta penetako degoilu armada bertan. Administradoriek berotute, majo daulezan eta joanda eta han gelditu gara mundegako lorulez. 4garrenekuek errozoi eukidau, degoilun ganien eta ezebez gehiago. Eta hartitan fatxadie bardin eta 3garrenekue jakin barik nordan lehenengokuen lagun barrize. Ara,
hobeto etxin geldituan nintzen Nobel ikusten. Ondo, Benito. Oso ondo. Ederto baten. Bueno, ba honek, ederto baten. kolezio bihurtuku, Eske. zeu zergiza, odako zuia esateko? Kurte zue desbardintasune Palestinan bizi da hemen egotia. Ahí está, Bai, ahí está, palestinuek ez dako jolako. Atxekotasun betingot akabateko Bai, esan. akaba zuen Ez, gauza bat dago desatiko. esan bota. Bai, gogoratu gaur da bizar pentsatu Banco de Alimentos dagoela batzen Esan dolen. bai, Lehen esan. Caritasekuek Caritasekuek. Orduen, ametik, danok dei bat egin, lagunduteko, Aldauenak, lagunduteko, ze geure herrizen badau sentie, ez dagoena Bidauienak. egoki bat. Katea esarea beha maitxu zan. Hori da. Bai. Zeu zer Hilario? Edo listo? Ondo celebrateko San Martin. San Martinek. Martinek, San Martinek datoskuz. Da kontu zetzako linega, da, bueno, Na, oso ondo. arrozkogi, askogi. Buskentzak eta taluz dateko egunetatoz da. Babitu, oso ezberdine gara, han Palestina oso urrundau, Ukrania urri hau, bai, Benitok bota dozkun bermiotarezko trezerru edel percebe honen antxerako horregaz, gauzetxu bet eta reflexio bat erengue. Alzoki biek, edo herriko biztanliek algara egon hizkuntza ezberdinek berba egin edo desadostasunien bizi. Bai, azkanien, auzoki dedanak noiz batuten diez, bateiatue arregla bidanien. Ai, Eskerrik asko eta egun honokin tanok. Bardin. Bai, ondo Hala, bili. ondo ibili, urrengor arte. Sintoniz ezkero da Napolitza ueda, bitzotzez maite zaitzu zeupe bai maite dozu, ez egin banegari engu bare alkarri. Itzukirratia, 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 itzukirratia. Itzukirratia. Itzuki irratia, itzuki irratia, itzuki irratia.
idatzu geratuko zara ametik loitxetan taporata. Egongo gara uhinetan, beti eztabaidek sortuz batera, bermiotarrez zeure erara erabilitzen. Postasunez aretuteko helburu egazuine galduten bazu. Ehunda zazpi punto zero nuen gozu. Nuen gozatu, nuen gozatu, nuen gozatu, nuen gozatu. Itzuk irratira zeuretzako biena. Itzuk irratira zeuretzako biena. Itzuk irratira